Stop plataformak deituta, mobilizazioak egin dituzte Euskal Herria osoan zehar gaur eguerdian. Aiaraldeari dagokionez, Laudion, Urduñan eta Oroskon burutu dituzte protestak. Amurrion eta Gasteizen, arratsaldeko 6etan egin dituzte manifestazio nagusiak. Amurrion eta beste Euskal Herriko hainbat txokotan berriro ere adierazi dugu hau ez dela bi gazteren kontrako sententzia huts bat, baizik eta herri oso baten kontrako erasoa, eta horrela erantzun dugu, herri bezala, elkartasun eta gure elkarrarteko babesarekin erantzun dugu, eta hemen ez da ezera amaitzen, hori da luzatu nahi dugun deia, orain inoiz baino gehiago, Galder eta Aitorrekin gaudela adierazi behar dugu.